Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur fisika selektibitateko argiaren ariketa egingo dugu. Urez beteriko ontzi baten beheko estalkia beirazkoa da. Argi gorriko izpi batek beirazko estalkia zeharkatu ondoren 45 angeluko angeluarekin erasotzen dio bi inguruneen, beira eta ura, banatze gainazalari. Hutsean, argi gorriko izpi horren uhin luzeera 650 bider 10⁻⁻⁻⁰ metro dela jakinik eskatzen digu. A. Kalkulatu zer balio duen argi gorriaren uhin luzeera beiran. Kasu honetan eskatzen digute kalkulatzeko argi gorriaren uhin luzeera, kasu honetan beiran. Ematen diguten datua hutsean da. Horretarako zer jakin behar dugu? Kasu honetan, guk dakigu, haiek ematen dizkiguten datuak dira uraren errefrakzio indizea, 1,33, beiraren errefrakzio indizea, eta argiaren abiadura hutsean bebai. Horretarako, guk jarri dezakegu gure beiraren errefrakzio indizea, beira, nola kalkulatzen dela? Kalkulatzen da argiaren abiadura hutsean, zati, beiraren abiadura hutsean. Beiraren abiadura. Orduan, hau nola zabaltzen da? Kasu honetan, argiaren abiadura izango da uhin luzeera hutsean bider maiztasuna. Eta kasu honetan, beirarekin berdina izango da. Beiraren uhin luzeera beiran, argiaren uhin luzeera beiran, bider bere maiztasuna. Kasu honetan, maiztasuna berdina denez, simplifikatuko zaigu. Kasu honetan, argi gorriari buruz hitz egiten gaudelako. Orduan, guk gure ekuazio honetan kalkulatu nahi duguna izango da hau, ondorioz. Hau dakigu, lortu dezakegu, baina banatu beharko dugu. Ondorioz, geratuko zaigu modu honetan. Argi gorriaren uhin luzeera beiran izango dela, hau biderkatzera pasatzen da bestaldera, eta hau biderkatzen dagoenez zatitzera pasatuko da. Geratuko zaigu dela argi gorriaren uhin luzeera hutsean, zati, beiraren errefrakzio indizea. Kasu honetan, uhin luzeera hutsean, haiek ematen diguten datua izango da. 650 bider 10⁻⁻⁻⁰ metro. Eta gure beiraren errefrakzio indizea, haiek ematen diguten datua izango da. 1,5. Ondorioz, gure lehenengo erantzuna, hau da, argi gorriaren uhin luzeera beiran, izango da, kalkulagailuan sartzen badugu, 433,33 bider 10⁻⁻⁻⁰ metro izango dira. Hau, honekin lehenengo enuntziatuari erantzungo genioke. Bigarren atalean, esaten digute, kalkulatu zenbat balio du errefrakzio angeluak uretan eta adierazi diagrama batean zer ibilbide izango duen izpiak beiratik uretara pasatzean. Kasu honetan, enuntziatuak esaten digu 45 graduko angeluarekin erasotzen duela lehenengo izpiak. Orduan, diagrama bat egingo dugu, ondorioztatzeko nolako izango den gure angelua, gure errefrakzio angelua. Kasu honetan, esaten digutenez, daukagu beira, eta goian ura. Orduan, gure lehenengo indizeak, hau da, izango da, kasu honetan, angeloa izanik, 45 gradu. Eta ondorioz, izango dugu, beste R angeluarekin izango duen errefraktatutako izpia. Kasu honetan, kalkulatu beharko dugula. Horretarako Snellen legea erabiliko dugu. Zer esaten du Snellek?
kasu honetan adieraziko dugu hau A dela eta B dela. Snellek esaten du gure errefrakzio indizea beira, bider, erasotzen duen izpiaren angeluaren sinua, hau da, sinu I angeluari, izango dela berdina, beste inguruneko errefrakzio indizea, hau da, neura, bider, errefraktatuko den izpiaren angelua, normalarekin kontuan izan da. Sinu, R deituko diogu errefrakzio angeluari. Ondorioz, dakigu, Snellek bai esaten du, gure lehenengo inguruneko errefrakzio indizea, bigarren inguruneko uraren errefrakzio indizea, baino handiagoa bada, kasu honetan gure kasua, beiraren errefrakzio indizea, uraren errefrakzio indizea baino handiagoa denez, ondorioztatzen dugu gure angeluak, kasu honetan R errefrakzio angelua, hemen izango duguna, I errefrakzio angelua baino handiagoa izango dela. Orduan, honekin ondorioztatzen dugu gure R 45 gradu baino handiagoa izango dela. Orduan, kokatu ahalko dugu horrela, gutxi gorabehera. Eta ondorioztatzen dugu normaletik urruntzen dela. Orduan, hau identifikatzen dugu gure R angelu moduan. Orain, Snellen adierazpenarekin R atera dezakegu, kasu honetan, hau ezagutzen dugu, hau kalkulatu dezakegu, hau ezagutzen dugu, eta R atera dezakegu, kasu honetan. Daukagu, 1,5 bider, sinu 45, izango dela berdin, 1,33 bider, sinu R. Kalkulagailua erabiliz, arko sinu funtzioa erabiliz, aterako dugu R angeluaren balioa. Kasu honetan, 52,9 gradu lortzen ditugu, eta ikusten dugunez, bat egiten du Snellen legetik atera dugun adierazpena. Kasu honetan, R I baino handiagoa dela. Orduan, horrekin ondorioztatzen dugu, ariketa ondo eginda dagoela. Azkenik, bukatzeko, eskatzen digute, kalkulatzeko muga angeluaren balioa beira ur sistemarako. Hau da, zer angelurekin eraso behar dion argizpiak beira ur banatze gainazalari islapen osoa gertatzeko. Kasu honetan, zer eskatzen ari dira, C atalean. Kasu honetan, eskatzen digutena da I kalkulatzeko islapen osoa gertatzeko. Noiz gertatzen da islapen osoa? Islapen osoa, hemen adieraziko dugu, imaginatu, hau, gure beira izanik, islapen osoa gertatuko da, behin erasotzen duen izpiak erasotzen duenean, errefrakzio angelua 90 gradu direnean. Hau da, gure errefrakzio izpia islatzen denean gainazalean. Kasu honetan, 90 gradu osatuz. Kasu honetan, egin behar duguna da, kalkulatu I angelua. R jakinda ematen digute, islapen osoa ematen denean. Ondorioz, lehenengo atalean egin dugunaren berdina egingo dugu, kasu honetan beira eta urarekin, bi gainazalak berdinak direnez, baina kasu honetan aldatuko duguna da R ezagutzen dugula eta I lortu nahi duguna. Orduan, formula berdina erabiliz geratuko zaigu. 1,5 bider sinu I erasotzen duen angeluaren izpiaren angelua eta uraren errefrakzio indizea bider sinu 90. Kasu honetan hau bat dela. Berdin, kalkulagailua erabiliz, arko sinu funtzioa erabiliz, ondorioztatzen dugu gure izpi erasotzailearen angelua 62,45 gradu izango direla. Hau izan da argiari buruzko ariketaren ebasketa, eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.